Ongi etorri, datozen minutuotan Euskadiko Kutxaren TPV virtualak sortzen dizkizun dudak argitzen saiatuko gara. Oinarrizkoena lehenbizi, zer da TPV virtuala? Interneten ordainketa elektronikoak egiteko sistema, horixe. Sarean produktu edo zerbitzuren bat eskaintzen duen negoziorik baldin badaukazu eta zure bezeroei Visa edo Mastercard txartelekin ordaintzeko aukera eman nahi badiezu, Euskadiko Kutxak bere TPV virtuala zure esku jarriko du. Badugu erantzuna, ordainketa sistema erraza eta segurua. Nola funtzionatzen duen erakusteko froga bat egingo dugu oraintxe. Horretarako, aparailu elektronikoak saltzen dituen webgune hau sortu dugu. Beste hainbat webgunetan bezala, gurean ere, bezeroak nahi duen produktua aukeratzen du lehenik eta behin. Entzungailu hauek, adibidez. Aukeratzen dituenean, saskira sartzen dira. Ia ziur, webguneak bezeroari izena emateko eskatuko dio. Ordaintzeko unea iristen denean, txartelarekin ordaintzea aukeratzen badu, TPV virtualean sartuko da. Eta sistemak bere ordainketa eskakizuna HTTPS motako webgunera helbide segurura alegia bideratuko du. Ordaintzea oso erraza da. TPV virtualak kreditu txartelaren zenbakia, epemuga eta segurtasun kodea eskatuko dizkio. Hau da, bere txartelaren atzeko aldean idatzita dauden azken 3 zenbakiak eskatuko dizkio. Txartela ezagutzen duenean, merkataritza elektroniko seguruaren gakoak eskatuko dizkio. Gako horiek banku eta aurrezki kutxa guztiek ematen dituzte interneten erosi ahal izateko. Eman dituen datuak zuzenak badira, ziurtagiria inprimatu ahal izango du. Prozesua bukatuta, sistemak erosketa egin duen webgunera bideratuko du eta nabigatzen jarraitu ahal izango du. Nabigatzen eta erosten jakina hala nahi badu. Bezeroaz gain, webgunearen jabeak ere horren berri jasoko du. Erosketaren datuekin, normalean posta elektronikoz eta HTTP formulario bidez. Erraz, administrazio moduloaren bidez. Izena eta pasahitza izango ditu honako helbide honetara sartzeko. https://canales.sermepa.es. Bertatik, azken urtean egin diren eragiketa guztiak agertuko zaizkio, onartu ez direnak barne, eta diru itzulketak ere egin ahalko ditu. Gainera, TPV virtualaren perfila eta dokumentazio guztia kontsultatu ahal izango du. Zatoz bulego batera, zure negozioari kodea emango diote, TPV virtualaren perfila aukeratuko duzu eta kontratua sinatu. Laster iritsiko zaizu emailez, baieztapena, eskuliburua eta TPV aktibatzeko liburuzka. Instalazioan dudarik bazenu, idatzi emaila helbide honetara tpvvirtual@cajalaboral.es edo deitu 902-106-223 telefonora. Sermepa Servirred zerbitzu teknikoak atendituko zaitu. Lehenik eta behin, zure webgunea moldatu beharko duzu, web inprimakia bete eta TPV virtualaren internet helbidera bidali. Nola egin jakiteko argibide zehatzak jasoko dituzu eta zerbitzu teknikoaren laguntza izango duzu. Egingo dituzun frogek sistema segurua dela bermatuko dute. Azken pausua, TPV virtuala benetako egoeran probatzea izango da. Horretarako, gako berriak emango dizkizute inprimakia egokitzeko eta administrazio modulora sartzeko. Besterik ez, horrekin zure bezeroek internet bidez erosi ahal izango dute eta saltokiek egunero jasoko dute eragiketen kitapena. Kitapen horiei buruzko informazio eguneratua jasotzeko konbeni da posta mail eta CLNet zerbitzuetan alta ematea.
segurua da. Euskadiko kutxaren TPV virtualak, Visa eta Mastercard txartelak soilik onartzen ditu, kode seguruak dituztelako eta segurtasun gakoak eskatzen dizkio bezeroari. Gainera, iruzurrik egon ez dadin, segurtasun alertak ditu. Diru kopurua mugatzen du eta IP helbide zein ordenagailu bakarretik egin litezkeen eragiketa kopurua ere bai. Beste abantailarik ere badu, ordainketa elektronikoa egiten den bakoitzean, emailez oharra bidaltzen dio saltokiari eta dirua itzultzeko aukera ere ematen du beharrezkoa balitz. Zure dudak argitzen asmatu dugulakoan gaude eta gure TPV virtuala zure negoziarentzat erabilgarri izatea espero dugu.